Baina, eta etxean kasureko umetan eta etxeko beharratan eta lagundu beharra eta okitzen zen duen? Danen behar zeten genuen. Bai kanpoen eta bai etzien be bai. Kanpoan soloa eta okitzen duen? Bai, bedarrak astu erit iretu, karga, karga amak etzen ban, guk amak bedarrak gelditzen ziena berengan inare gana batu, bigarren hori. Eta gero astu eri lagundu gorantzetzen, da gero etzen dutzitzu eta barriro ekarri astu ebera. Txikitzu hauten beizek libratzen bazen eta beizek begitzu ia euren lekutan dauzen. Guk baserreko biarrak, nebak eta bizok, irurok entzoguz, beti. Alizen dugune, intxarran arabera eta hori dana. Bai, etzeko biarrak nebak ezkezien etzen. Horrek nebak arrek, amak eta bizok. Eta kanpoko biarrak etzen genduzan laurok, segura etxe Ameriketan egon zen.